Ongitorri dan hori. Hauna, eunda zazpire. Handator Iñaki Zaziain geure gaurko gonbidatugaz. Bakizue, pertsonak interesaten dozkulako bermiotarrak interesanti ganera. Nogaz etorko da gaurkutan tik-tak, tik-tak, tik-tak. Nongu zara? Atelanekue esango likitzut, bai. Ruben eta Miken alabile. Eta zer da zuretzate bermiotarra esatie? Izen dana esango likidot. Ze batez be, hori bermiotarra nahi. Osea, bermiok markan hau, bermion jaizo izanak egin hau nauen modokue. Eta neure nortasuneko zatean dibet, berori da, bermio tartasune, esango likidot. Eta bermio, zeure herrize, zer da zuretzako? Hauri, neure etxie, neure herrize, ganera bizidana intzot berton herrizen, orduan hori, etxie, herrize, neure lekue, neure familize, neure lagunek, neure lekuek, neure oroitzapen danar gauzen lekue da. Hortik kanpo esaten dozku askotan, espezize berezi betero, ez da, bitxorraruk ez, bai, holan, zozer diferentie berezize garizela, ez da? Bai. Zetako garizela kupa, zuretzako. Esteipa. Bueno, motibu batzutan ez diz falta, Geupe emoten du, berbaleku emoten du. Zeitzikari zen olakuek, bueno, gauzen lekuen gauzelakon, ez da? Esan gudote mapan, non gauzen kokatute. Sartunde, orografize berezize daku, itxosora begire gauz, nortasun handiko herrize gara aurraitzik be, geure historizek eranen gaitzulako. Gero oso, bizizali egari ez, gero geure euskeriek be oso berezizek eitzen gaitzuz. Nik uste dute gure exotikotasune hortik be badatorrela asko. Edo nik jaso duten hori izan da, ez? Gure euskeria hain geuri eta diferente izan da, horrek eitzen dagoela jentiri, honek zer dinoi edo... Eta gero pres gauzela beti. Hori bai. Abante, hau herrize haulan da. Bai, aurrera eitzeko intzarra dako, eta bai, pres gauzela beti emolei baietz, ze bertora herrire datozen danak beti dinoi, hamen herrize beti dauz epaitze, edo beti zabizie, zer zelebraten edo, bai. Bai, pres gauz beti. Bagatoz, beste baten be, beste aste baten, geure programatxuaz, asterago ez. Zeran gauz, gu ederto zeueka zametik egonda, guztioka azoteko gogoz, gune teknikuen, betiko moduen hor mando guztizek sosegaten, guitzi daku, iratxe barrentzea hierbe produzinuen eta programien rumbue eruten, Iñaki Zaziain teietxeo. Gaurkuen gure herriko arpi ezagune, dakargu ona, Iñaki gaz, nigaz, berbetan, Amaia Artetxe Atela. Amaia, zelan gauz? Hau bainaki oso ondo, postik hemen egotiegaz, itzuki irratian barriro be, aspaldiko oroitzapen handizek etortaztezona etorterakuen, eskerrik asko, gonbidapena gaitzik. Zeuri etorti gaitzik. Lazer bata niretzako, hemen bermiotar oso ezagun moduen egoti zuen artien, irori zegaz dinot, oso ezagunena. Hemen herri zendanak ariz oso ezagunek eta. Bai, batzuk gehiz hau beste batzuk baino azkanin ez da? Bueno, bai, bizibli hauek ez da. Bai.
Eta gero hori esan, aspaldiko partez etorri barik, jakin zot hemen talde handi beza bizila lan handiz eitzen, zorizonak dan hori, hemen airien gudot esan, ze lan itzela zabizi eitzen, eta hau dana martxan imitzie barriro arrotasun handi beta herrizentzako, beraz zorizonak. Eskerrik asko, eta zelan ikusi zu instalazioek irratize aldaketi egin jau? Bai, jope, pasada bata superpolitxo dau, hau estudizu eia entzuliek ikusitzen dabi, orduan ikusten dabi zelako itxuri hartu dauen, bai, ni sektoreku nahi esangot, ez da? Bai, claro. Kazetarize komunikazioen eitzen dolan, irratizen eta bar, eta ez dako inongo enbidirik, hemen dauen instalazioak eta azpiegituriek irrati profesionala bategaz kontutan hartute. Bai, personetatik hasi eta azpiegiturera oso itxure politze moten dau, oso modernue da, eta bai, harritxute onerako. Zeure sare sozialatan, aurtik azkanin ataten du bai, dakargun pertsonan gauzek, ez da? Definiten dozule zeure burue, holan emakumie, ama, lagune, bikotie, esatarize, komunikatzaile, kasetarize, bizitza salie. Zema gauze. Zema gauze, ez da? Bai, politzek. Bai, horredanak nahi. Edaulan ikusten nahi neu, ez da. Azkanin gogotik azitze bizitza salie, askotan kostaten badazten ben euregaitzik ingot berba, ez da? Naiz eta badakitzen, gizartin bepe bazaten da eskula egunerokotasunien azkenien beharrizanakaz edo egin biharrekuekaz, ez da? Batzutan astu edo estu topaten denporari biziko gauze txikiz eta gozatuteko eta egunerokotasunek arrastra itzen gaitzuz, alan dabe, beti haitzen du aurrera, lehengo bermiotartasunegaz lotute, oso bizitza salikari ez hemen, eta aurrek emoten dozku injarra, orduan bizitza salie beti, bizize ospatuteko da, eta bizitzeko, eta gainontzeko danak, bai, batez be Andrie, Andraskue, emakumie, hori, hori zutabe bada niregan, eta ama, horrein dela, 10 urte lasteringo dauz nire semiek, horrepe goitzi bera kanbizeten zaitzuz, eta beste persona bat itzen zaitzu, ez? Bai, eta gainontzeku profesionalak, bikotie, maitasun oso importanti da, ni pentsaten dut, noperan bizi zen, eta bikote baten bitartez badau, hori behospatin bide. Bai. Bueno, Amaia Artetxe atela. 1984ko martizen edo martxuen zazpizen, daizotako kazetari bermiotarra zara. Batez be EITB taldien eitzen zu lanagaitzik ezagune. Amaian ibilbide profesionaleko ezaugarri nagusizek honeti ez. Erretuten espanaien esan edo zer gehitzu behar badun, bale? Bale. Bueno, ibilbide benetan oparue izan dozune, EITB-en, Euskadi Euskadi Irratian, Gaztean eta Telebistan eta. ETB-ko albistetako kulturako arduradune zara. Gero, telebista eta aurkezpena. Urte askotan zier, ETB-ko hainbat saiotan parte hartu dozu. Zeure azken lanen artien bi basuek, saioan kolaboratzaile eta kazetari lana aipatzeku da, non askotan euskal kulturari eta sorkuntzari buruzko informazio edo lanak jorratuten indozuz. Kultura eta gizarte gaiak, zeure ibilbide profesionalin be euskal kulturaren edapenari lotuta total handize okindozu, lotura total handize, sorkuntza artistikue eta gizarte arloko alkarrizketak bultzatuz. Irratizen, telebistatik aparte, irratizen be esperientzi handize dakozu, hainbezaio aurkeztu dozuz, adibidez Akabo Bakia, edo Udako Didafres, Gaztean, Euskadi Irratian Irigorrian eta Radio Euskadin lokal de la jungla, Joseba Martinegas, maestro bategaz. Bai, jovenetan, plazer handi bet esan zan, suerte itzela ganera beren azkenengoko urtiek esan ziren, bai, ja jubil esan, pasan urtien, edo
igual orain dela bi, entzuten badauen hemendik, gorantzizek Josebari, benetan, maizu bet, bai. Eta zozer, gauze pilu, zozer pasaingo dazten, edo? Bai, aurreti ez, holan batez behin jota zen lanak, telebizinun da irratizen ondo esan zuen moduen azikera-azikeratari EITB-en hasi nintzen lanien, eta bertan nintzen hori bilbide profesionala egiz esan. Bai, telebistan hasi nintzen, unibertsitatin nahuela ganera kasualidadez edo, pentsabarik lagun batek izan dozten kuadrileko batek Amaia, ikusi dute casting baterako kartela, telebista programa baterako, eta ez zeure burue presenta, eta dani, ikusentzunezko komunikazio ikasten egon eitzen orduen, bai, pentsa nik basakin barik oso ondo telebista programa batean, edo zeran ibilko nahi edo. Bai, zera. Da, aurkeztu nahien, da handik urten zauen aukeri, da handik zunai gauze diferentik eitzen, aktualidadeko programak, entretenimendu bai, eta... Joango gara kontaten. Bai. Horretik daku preparata purtsu galdera. Spoilerrik ez dut ingo. Orain zeure etxandi, zeuri buruz, bai. Guk esan du, ez da, zeure buruz haulan irulau gauzetsu, zeu konta, nor da Amaia? Neska bat, nahi izan, andra bat, 52 urteko andra bat, bermiotarra. Ez da nire buru definiten oso ondo, ez da hitze, beran lagunen lagune, oso familiarra, beran ingurukuek jabotie gustaten datzona, normalien rollo txarrik gustaten ez datzona, bai, bakezalie, batez be, mundu dauen moduen, batez be, bakezalie, konbertsazio zalie, bai, gauze ederran zalie, bai, edertasune asko baloraten dut, ez? Belleza, ez? Edertasune, polistasune, bai, askotan falta dazkuna, egunerokotasunen, eta badinotzut mundue globalien hartunde, hori faltan botaten da, bai. Bai, haulan esan blikio gara, ez da, danok. Bai, klaro, hori izaten du, ez? Azkenien bizigara koiunture baten eta kontesto aktual oso, ez ona, ez? Gerrak dauz munduen, beti hon izan diez, gaur egunien hor eskalada bat bizitzen gabiz, non polarizazio oso handiz edan, muturreko iritzizek dauzen, gero, edabidiok bez, guk badaku erantzunkizun bet azkenien hor relatuen eta zaratan. Zarateri, zarata gehiago emoti, ez da? Bai, da jentie, azkanien zure basabizen aktualidadiz egiten eta ni aktualidadin hau orain, orduen bai igarten dut aktualidadeko zurrunbilun sartzin zaraniko, askotan hori, ez dakit zelan esan, ez dakit estresat dan, ez? Bai, estres informatiko bat beba dau, bai, gero errealidade gordine dau, eta ezke mundue holan dau. Gerrakan bestien, presizu gora, ez dakit zer, ez? Emoten dozku garek incertidun biek ezakintasunek zer pasako etedan, hor sartzin zara da lehen esatez autona, ostras, hor bizi bazaran askotan eguneroko biziko gauzek, edertasune santuna, edertasune edo maitasunek edo, en fin, bizitza disfruteteko momentuek alako baten gitzitzen diez. Eta bideo kasetaritza edo komunikazio bidie, zeitzik, nondik etorri jatzu zuri, hau bidea hartuteko gauzie? Jo, hori guztako likidaz, anipakitz non ditatozten, ze betiok inzozera, ez da, gauzie, batez ben, eure ingurukuik zelan, ondo esatuten dauienak, esaten dauie, graziz eitzen doz, neure lagun honak, neure amak, familikuk eta esaten doz, eske txikitzerik ikusten esan duzu baulan, edo mikrofono baten aurrien, edo kamera baten aurren ongo zarala. Hombre, alde salzero hori badakotelakon, da komunikazioe edo berbaitzeko jentin aurrien, da horre gauzek, ez? Naiz da, gero kintzoten epoka bat oso lotxatize, lotxatize beti erundo ganien. Ez dakizu, igual zupe inoiz sentidu izan zori gauzi, godet esan, profesionaltasune badakunak edo profesionan darugunak hau, gero badaku alde bat bebai, igual, lotzarra hau edo, askotan txoka itzen dagoena, zelan, zuk ez zuitzen horre jentin aurrien bihar da, zelan dako zu gero. Orduen, betidaniko kin izan dut aurri gauzie, komunikazio gaz lotute, zaletasune, kontateko gauzie, kamaran aurri beti eroso sentidu izan nahi,
baitze radizun be bai, bertora irratire etorritzen hau txikitzen akordundakot edo guztaitzen dazten. Bai, Ordun, bai. Da gauze kontateko azera, eta gero gauze batek besti dakartzu, idazketie, irakurketie beti guzta izan da, gauzek ulertut eta kontatie, baurtik, portzu bete. Orduan txikitzerik argi onda gauzia. Ez ekin esango nahi, zer esango nahien baiean okin jote. Bai, bueno, azkan indanok okitzen du hori, ez da, ametik pasasarin guztizok. Bai, ez da, inkietu die. Bai. Bueno, zeure lana itxie gustaten jatzule, ageri zen dau, ez da? Bai, gustaten dazt. Bai. Azkanien askotan pentsaten dut, igual momento apurtzu bete krisiko eta useniko. Da inosuna, segitzen dutenak zentzurik dako, krisi existenzialen bat etortzuniko, eta inosu, bai, eske nik hau dakitze hitzen. Zeringot ba. Ez? Bueno, bai, gustaten daz. Beran gauzeekaz, azkanien danan moduen, bai. Gustora nagoenik oso gustora nago. Zure pasinu dago. Bai, badako pasinotik bebai da, biharretik bai pasinotik bebai da. Gero aurri izaten zutena, nik uste dut bebai dala, sensazio bat, benetan aurri dakizula hitzen, edo aurretara dedikezarala, orduan aur dako zula zeure emoteku, ez? Bai. Eta zer gustatzen dutzu gehiago, irratize edo telebizinoa? Lan itxeko. Ez que gauze bakotzak berana dako. Baina, igual telebizinu kompletu hau etopaten dut. Gero, karo, segun eta zeri buruz gabizen berbetan. Orain egize da, irratizek be alde bizola dakola, baina nabil horretaz berbetan, erakusgarritasunez, baizik eta lenguajiri buruz nabil berbetan gehiago, ez da, gauze kontateko dako zuzen herramientak, eta irratizek hau dako niretzako. Irratize hau da, konversazio da, intimo haue, pausadu haue, telebizinuk ez dako honek tempuek. Bai, telebizinu beste gauze batzuk dakoz. Orduen, zango likidot esan zuten moduen, igual hizkuntza modure, gustatzen daztela, gehiago ikusentzunezkuen horretarako preparan nahielako gehiago, bai, segun eta zertarako bakotzak berana da bateri bestinak endu barik. Beraz, ez zuten antzun, ez bat ez bestie. Bai, ondora antzuzu. Bai, bueno, bizek, bakotza beran. Ama edo hitzezen bagoten norguzu gehiago, porbeta hori pasaten da zonek. Bizeri. Bizeri. Bai. Gero, zeure lanan, zelako gaize gustatzen atzu gehiago kontatie? Kulturan zauz igual zeuk usan zulako nor, edo esan intzuilako? Ez, etorrin jast. Apurtzuen neure ibilbidi egin gero, logikue bada. Nahi esan kasetari bat edo komunikatzaile bat politika albiztiek landu izan dutazena. Nire ibilbidi gehiago izan da musika munduko informazioak landutie, gehiago izan da kulturi lotutako programazioei buruz, antzes lanak, eta horri ibili izan nahi betidanik. Eta orduan, logike baten barruen bebai etordazten eskaintzie. Eta aurraitzipe bai onartu nahuen, neure burue ikusten nahuelako horrez. Eta orain bertan nahuela, gauze asko deskubritu dotaz, pasino barrizek, eta bai oso gustora sentiten nahi albiste kulturalak eitzen, eta gero ganera albiste kulturalak kontatiek be albideratuten dau beste erabat kontateko. Eta bai, asko gustatzen dazt. Da ze pasino topazu hor? Bai, deskubritea adibidez, sinema salie izan alzara, bai beste gauze bada sinemari buruz berbaitzie, edo sinemako eragileek ezagututie, edo, aukeri okitzie pelikula behaten inguruen sakontasunez berbaitzeko, haulako lanketak deskubritu dotaz hemen lanien oso gustokuek dotazela. Sortzailekaz berbaitzi euren euren errealidadie oso gertutik ezetutie, euren sorkuntza prozesuek, badauz gauze asko deskubritu dotazenak gustaitzen daztezen. Eta gustora ikusten jatzu ganera badibidez goiatako informazioak emoten, edo elkarrizketak, edo
edo Oskarrak, edo Bai. Donostiko festivala, ez da? Bai, oso komodo sentiten nahi olako gauzetan. Gero, askotan esaten doztien, nire lankidiek eta holan beste alor batzutan lanien dauzena, badegu gizarten edo politikan, edo esan dugu, jo, eske, zuk sorteako zu kultura betidiz gauze guztokuk eta atseginek eta gauze politzek. Bai, beran gauzetakoz, bai, bat okaten datzuneko kontati edo koberture bat eitzie, pentsa ez da bardine, ez? Ukrainiako gerrara zuen kontaten edo goia kontati, ez? Claro. Orduan, bueno, espezializazio bat behaukin zu hor. Hori da. Espezializazio bat eitzeko aukeri okin zut azken urtietan, bai. Eta Sara, lehen esan dulez, kulturako arduradune, informatiboetan, albistegizetan, zer itzen daue arduradun batek? Zail horretako arduradun batek. Bai, guk albistegizetan, eta lan funtzionaten daue redakzinuek normalien, badakoie ez area desberdine deitzuten dizenak, alor desberdinek, arlo desberdinek. Orduen dauz kultura, gizarte, ekonomia, politika eta nazioarte. Eta orduen, albistegizetako arlo buruok itzen duna da, gure areako, gure arloko albiztiek detekta, topa, eta batez be area hori hor egosten dan guztize, baseukokin kontrolpien zer pasaten dan, eta zukor ikusten zuzen albiztietatik nabarmenenak dizenak edo aldizenak esan eguneko albiste, ja lantaldera editorieri itzentzazuz proposatu. Eta basikamente hauri da, da arlo baten kontrola okitzie, zure arloko kasetarizeri zuk aurretik landuzun informazioa helaraztie, lana albasun erraztu, apurbet programatu, ze gai eta ze albiste okin guzen urrengo egunetan, eta gero batez be, gure lanan zati handi beta, deskartati ebe bai, deskartati ez gauzek txarrak dizelako, bai atendidu gure gana jente asko dator, area bakotzien, eragile desberdinetat hortzuz, esan ez, eurek gudauiela, euren antzeslanan barri emon, edo diskuen aurkezpena, eta, albistegi batek ez dago emoten danatarako, ez? Orduen gure lanan zati handi beda aredanak atendidu, alegindu kubriten, telebista publiko bat gara, orduen, alegindu horbe bai danan handuen egoten, ikusi zer aldan izan albiste gaur, edo zer aldaran izan beste egun baten, orduan, apurtzu eta hori da, ez? Eta ezintzena atara, adibidez, ez da, itxantzeslan bat, edo sozer, kartzuiena, horreri emoten zazui difusinio ez da medizutatik? Alegin zuten gara, bai, klaro, bai, ze hori da ganera neure buruko minan dizena, eta txarren darutena, danantzako ez dauela lekorik, ez? Albistegi zazkanean albistegi beda, beran minutaji edako, gaurkotasuna izati handi betkentzien dau, eta, naiz eta kultura alegin duten garan kubriten, askotan ez datzu emoten dakon besteko leku, esan gure dut, sortuten dan besterako ez daun lekorik, albistegi baten. Saiatuten gara esan da moduen, bai ezin bada albistegiren sartun, emoten txagu, digitalien, orain digitalak bebeste ate handi betik iridozku, ez? Difusinorako, orduan, orain albiste zerbitzuen alegin duten gara, irratizetan bebai, gure maizen gauz antolatute modu transversalian, eta maize bardinen kulturako maizen gauz, telebistako kasetarizek, albiste digitaletakoek, orain albiste digitaletako kasetarize, eta irratizetakoek, bai Euskadi Irratia, zein Radio Euskadi. Orduan, hor danon artien, alegin duten gari ez, hori guztize bideratuten. Eta programatara, gero aparte esan gure dut, ni albistegizetan, bai, eite bera begire, niratetik sartuten dizenak, edo guratetik sartzen dizen gaizek, beste programa batzutan kokatuten alegin duten gara, eta kubriten diez. Irratizetan da presentzi gehizaudako mota horretako. Bai, magazinetan adibidez, ez da, elkarrezketak eginez, edo, bai. Edo, arratsaldeko programetan, magazinetan bibasuek bestelako programatan, hor, espazizo zabala emoten jatxo, kulturari. Pio bat elkarrezketa insuz, non hogaz geratutekotan, elkarrezketa bategaz, iniko elkarrezketa bat, holan?
Egiz, itu gutxik dinoz bera. Egiz, astuto kintzotauntze derrepentien, horren beste. Bai, zungari zen, el local de la junglan zungari zen, bermiora betor gari zen, egiz, bai. Ondo onzan, bai, bueno, eske, azugaz berbaitzi beti da ondo. Bai. Bai, esango tolan berezizena, ze, bueno, intzotaz elkarrezketak, bai, bueno, ez da, itxo lan derrepentien, berezizena teriko lan recientemente esango, Benito Lertxundina esan zan. Ze, klaro, ez? Beran agurre alako baten, badula, ez dakiz zer, da itxingo dauzela este nahi, zuek eta holan, eta jope pentsa, ez? Zema kante mintzu zitzuk irratian imengo zan zuen zuek Benitonak, ez da? Da ganera ez da pertsona errez bat, ez da? Aurra itxik, bai. Daukin hauen beragaz pare bat konversazio, bueno, bagenek izen alako baten itxin bidauela, eta da anibili nahitzen beragaz berbetan, da bai, luze, da ezetz, bera ez da erabide salie, elkarrezketa salie, bai, oso gustora nahitzen beragaz berbetan, eta bai, denpora pilu egon ginen, da ezetz, urrengo baten, da ezetz, eta tal da. Da, bueno, gero alako baten, ja esan zaban, disko askana aurkeztuko dauela, eta horren hartu dozten elkarrezketi, eta horren besteko pelmadi emontzaten baietz esan zauela, bueno, bai, beri emontxone hori elkarrezketi, eta neukintzaten da. Eta bai, interesgarriz izan zan, bai, politzon zan. Eta gero olako berezizek, ez da, etxe goiak, Oskarrak, edo Durangoko azokarako egiten duzuien despliege guzti hori dena prestatuteko? Horrek esaten diez gure punto beruenak. Niretzako bihar gizen emoten doztienak edo esangu nire agendan potentienak, orain laster, bueno, pasa barri diez goiak, emoten dozkiela bihar pilo bat, bai, alegri pilo bat bebai, eta gozamen handize. Oskarrak ez erron beste, espada haulako Pablo Berger egon zaniko izendatu dute, edo aurretik egon dizenatan inoiz, legindu gara kubriten, bai, ostantzien, ez du itzen arako biajerik, bai, gero, hori, orain eudien, festivalak, ez da, musika zaialdizek, jazzaldizek, BBK Live, azken arrok, horrek danak, eta amabosta aldize, bai, gero batez be. Temporadia azten da superpotente, bermioko zaizek azganera atrapaten doz beti prestakuntza lan guztizek, zinemaldize. Bai. Zinemaldize da, bueno, bai, buke insignia. Munduko referentzi beta, eta pentsa orduen guk alizatik kubridu bertara guan etxin gauz, gozada bata. Bai. Edo zein zaialditan ez gauzain barruen sartunde da, hemen bai, orduen guretzakoan biarreitzi ezin emaldikukaz, gozada bata barruraino sartzien gari ez, koberture oso onak itzen duz, eta ordun hori. Gero ja Durangoko azokabe bai superpotentie izaten da, ze pentsa euskaral kulturientzako ze importantie dan, sortzaile guztizek urtien zehar, askotan ezala llega igual eurekaz egotera, horre aukeri dako zu bizibilidade handiz emoten txagu, leio, zabal bat itzen da giri, eta gero ja, bai, horrek esango likidotasun handizela potentienak, orain erdi kultura, bai, kulturatik bai itzen dut antolatu korrika gaztopera, orain eguenan, bai, hori eguneroko jarraipena itzen du, eta baulo pasaten dazkuzu urtiek. Eta, olako berezizek eta itxie total politxe da, ez da? Bai, bada, aur deten zu apurbete gauziek lehen esaten gendun pasinuna, ez? Hor badako zu sensazinue, basabizela zozer diferentie ofreziten audientzizeri, urteten, bai, egiz esan aurrek emoten zuie puntze, ez? Urtien zehar egunerokotasunetik urten, esfortzu handi betekin egon, lekutan, zuen, gero nik asko eskartuten dute badakoten aukeri izuteko, eta neupo bai egin koberturi ez azkanen gure biharra portzu bete, arloko koordinazio darugunok oso redakzioko lana da, ez? Da, gehiago hor da, antolatu, bai, ez hauz terrenuen, ez hauzan... Eta zuri terrenuen... Bai, gustaten dazbe, bai. Basatxara, ez da? Apurtzu bet, bai. Bai, claro, hori da politzen azkan. Claro. Urteten zu, bai, gitzi hau, ez da? Claro, bai. Orain honek lanak aurri izkatuten dauelako, ez? Erredakzioko lana da gehiago, kasetarizek eta edizioen arteko koordinazioe, bai, azkanen albiztegizetan, hiru edizio dakuz, eguerdikue, gauekue eta asteburutakue. Ordunarek danak gure figuri da, portzuet horretara begire,
gaizek atenditen zuen. Gaur egunin asko aldatu de komunikazio mundue, edabidipe aldatu inzi ez, barrizeke heldu diez, zelan daru hori? Kolokaten danok be, bai, gure kasuen adibidez EITB-en kasuen, ontsek amaitzu de ganera digitalizazio prozeso guztize, ja plataformak, telebista digitalien ikusteko aukerie, podcastak, osea, hauri revoluzio guztize esan dana azken urtietan zeuko esan zu moduen, ja ez dala bakarrik lineala, irratize entzuten zu FM-en eta telebista ikusten zu antena bidez, hori dana, gero, eske zelan dan, ez da, azkenien gizakize edo, kanbizuk zurgatuten zu esan zu esponja batelez, da, ez da pasa ezebez, klaro, handiz esan da, horretara dediketen dizen enpresantzako, esfortzu handize, medizu asko bideratu behar izan diez, restrukture, eitzeko moduek, da ondino hor gabiz. Eitzen. Egunero. Dagoelakon dana aldatuten, ez da? Bai. Eta korbe aldatu inzelakon gure modue ikus eta entzutekue. Claro. Konsumitzaile aurretik due, bai, askotan. Tendentzizek sortuten due, orduen zeure burue kolokaten zun bizu. Frenetiko da dana. Bai, eta orain adimen artifiziala bai, sartzien da horra, zelan aldatuko dozku, laneitzeko modue. Orduan, bueno, bai, askotan hori preguntie, karreran egon naitzen erik eta ja urte batzu pasa diez, lehen irratizeri buruz berbaitz esan askotan, irratize badako etorkizunik, bitu non dauen ondino irratize, bitu non gauzen, ez da? Bai. Orduen, ikusin bide, aldaketak bai esentzize, igual galdu bez, eta haitzeko modu diferentiek. Da, telebizinu azpezatzen askotan. Telebizinu ondino audientzizek badauz, eta albistegizek asko ikusten diez. Bai, emetik urte batzutara, edo zeren ikusko da, diferidon ikusten diez, digitalen ikusten diez, aur gauz danok, orakulu ez dau. Bai, da hor zuzenien para orduko, adibidez elkarrezketa bat egiteko, zelan da hori preparazinue? Permino esaten denez, preparazinue. Baten entrevisteteko dinozu? Bai, hori itzeko zue esplauz, eta bertan zezarri da entrevistegin. Bai, lelau, dokumenta itzen zara, ez da? Hori personin ordan, non diratorren, da gero, helburu zer guzuzuk lortu, ez? Zer guzuzuk lortu, horren aurrindakozun pertsonatik. Beran bizize, edo zozen bilezu ez, gutxazu temaren bat atara, ez? Gudotezan, elkarrezketa diferentiek dauzelakon, aldazan, bilbide baten errepasue, hemen bizok gure artien berbetan gauzen moduen, edo, goizeko irratiko programetan edo telebistako programatan dan moduen, albiste baten bilegu, albiste bat pasada, eta ganera gudu arek esatie... Areketaren ez da? Bai, eta ganera, igual gutxagu ganera kontrasta erain, arek esan dauena, bestiek esan dauena, ia honek zer pentsaten dauen, ez? Atateko titular bat, jagoizerako. Hau makina izi ez da paraten, orduen. Bai, segun eta guk zentzu horretan kulturako protagonistekaz eta nahiko amabli hauek diez elkarrezketak. Bai. Eta geratuteko jentigaz da, kosteitzen da, batzutan bai, ez da? Bai. Ganera ontzeke aipatu zuzen honek oiak eta artistek eta, hori da, supergatza esaten da. Zugaz ez da asko kosta, eze bez, Postuten nahi. Ensegida, inzu. Ondin ez dakota agenterik. Egon, agenti dako teniko eta aurduan komplikeko dizgauzek. Eta zer guztaren atxu gehiago, reporteri izatie, elkarrezketa bat itxie, zer registro da? Hola, namaia senti duten dana erosu. Ja. Nik uste hori askotan pentsa izan dut, eta reportera asko gustatzen daz. Bai. Han haueniko kalien, neukata bidoteniko gauzie eta daurrera tara bidoteniko arazuen bestera horre dana emoten dut. Bai, gustaitzen daz. Horre komoda sentiten nahi. Bai. Bai, elkarrezketatan be ondo ikusten datzu. Bai, da ez da erreza elkarrezketak itxi, ez da? Zuk ondo dakizu. Ez da erreza. Hori be pentsa izan dut inoiz, ez? Okintaz, bai, elkarrezketak itxeko aukeriara eta ona, eta bai, eta asko admireten dut ganera elkarrezketatzaile onak. Ze ez dut pentsaten dana, danik genero erreza. Segundan nortokaten datzun ganera aurrien,
segun ze tema, nik irratizen okin izan dut, Zirigorrian programan, hemen lander bat dagoen entzuten, Irigorrian egonda guitzita, claro, bai. Ez que Irigorrian taitze esan duen elkarrezketa batzutan, dinot, bai, ze pregunte bidopa. Ez da, askotan, bai, gero politzeta, elkarrezketa oinarrizkuenetan sartuten zaran niko. Osa, zuzeneko persona bat deskubriten, edo elkarte bat, edo, zaitz, haulan, parien para, eta orduen, preparazioa importanti da, bai pentsaten do, seguretaz entreviste mota dako zun, badan apurtzu eta haulan deskubrimiento entreviste bat, edo gonbidatu bat, baulako espazizutara ekartzen dizen pertsonak, ez da? Gustatzen da ez deskubritia. Osa, zuko kaldera sorta da preparabizu, da persona hori ezagutu, hori guztize. Bai, gero gustatzen da berbie dakar, ez da? Hauri gauzi, hauri sensazioe. Handiko natiretu eta ian orai egaten garan. Dibagatie. Eta holan, sozer raruero, holan, korteren batero... Pasadaztenik? Bai. Seguramente bai. Jo, beti kontaten dut hau anekdoti, Ez da entreviste batena, bai, da anekdota bat jupioa gustatzen daztena kontati, Da, benetan pasazan. Benetan pasazan. Hona itzen atzaldeko programa baterako biharrien telebistan. Eta horre enkuesta pilo bat izan duzen kalien. Edo zein tema enkuesta. Ez dut esan dan. Bueno, azkeni magazineri biziz emoteko, ez da, aktualidadeko temak, nahi akordatema, pentsa. Bueno, oso egunerokuek, presizu izen dela, edo gatza esan dauela ez dakitze, omsek esan dauela, ez gatza jati, ez dakitze mapaino gehiago ez jatie, txarra dela, eta orduan bakalera azuzema gatza botaten txasu, ez dakitze, bueno. Han nuen zarautzeko malekoien daan pregunteten. Da, mesez, pregunte bat, zepioak ostaten dazku zenkuestak itxie, jentiek ez da gure. Ez badan Andramaizetan edo Bermion, oza, ez badan Bermion, ze Bermiora datozen kasetari, ze beti zaten dabi, zer rezada. Bai, Bermion errezada, egize da. Bueno, pregunteten talako baten, pareja bat, mediana edad, Andraga eta gizona, eta handatoz, da preguntetzatien, da erantzun doztien. Zunzien, neube bai aurrera neureka marigaz, da handatoz gizona atzetik. Da inoz, gauzetxu bet. Ia, hau, altxot eskatu hau mesedez, ez emititeko. Utsa bai, ezer ba. Ni en plan, a ber, jakenduko ztauntzen bat, ez dakotaz asko, zeitzik. Ez que, dekin nahi hon bihar, ez hemen, ez honegaz personegaz. Ahí está. Bai, Noni, babe, tranquil. Ez da pasako ezer. Artun dota zen, haulan, hauspez. Niri pasadazten Mercedes Milagaz, hamen elkarrazketa bat itzen. Hamen Bermion? Bai, etorzan ez da itz. Ekintza batera, iesaren ekintza batera, eta bera udaletxen eta gu emetik, zuzenen telefonotik korte bat, de mandarte a por ahí. Bai, pregunte bat ez datzolako ongosta, edo? Bai, da pregunte normal bat izan zan, Ez que hori be. Dame, ostras, Mercedes Milagaz Bermion onzan? Bai, Bermion onzan, bai. Josuna nuegaz da zozuk esan duzu, tranquilingo, txago entrevisti, eta da, intxagun telefonotik, eta derrepentien korte bat. Ez da kosa por Ez da buen inesk, telefonuta da. Elekidazte arritxuko. Haulako mobide bat. Eta zu persona ezagune esakeran kaleti zuzenin, da ezetu itzen zuien? Ez. Inoiz. Ero zu zeure naturaltasunega, zeure rollo gazu ez, da listo. Ez, ametik kanpo esango dut Bermion danok ez duten gara, hori egen dute, bai, ametik kanpora inoiz esan dozti, bai, telebizinoko edo, besti ikusi zaitzugu ez dakit non, bai, igual epoka bat gaztean egon nintzeniko, bai, pilo bat, hor bai, gaztean egon nintzeniko epoka baten, bai, gehitzu hau. Bai, bueno, ostantzien holan gauza egitzi. Bale, orduen errezerutu duzu, zure biziz, Da Bermion buru atrapa, gentiek. Bueno, torten da lantzin behin baten bat, gauze kurioso batzuk esaten ez, normalin ondo, normalin ondo, jentie, superarro eta holan, ni lotzatuta da nahitzen nahi. Bai, ze posik, ez dakizer, orion mesuek eta holan esaten die, eta... Eta anedotaren bat, holan? Bermion? Bermion edo nendan, bardintze. Baten bat etorritze? Bai, anedotaren bat, holan. Alda esan, gauze polibet, ero rarue, ero eskerre honekue, bai, Ba, ez dakotolan akorduen,
Ez dakit esaten. Ez dakot lan... Lekitzut esango. Eta irratizen zehasi zinen, gaztean? Gaztean hasi nahitzen, bai, gaztean. Gaztean irrati formula itzen, musiki mitzen. Bai, telebizioen hasi zarala esan zu. Ez da, lelau telebizioen. Lelau telebizioen inauen temporada bat Kalaka programan, hau Xabier Euskitzek itxe zauen presenta ETV baten, eta esatezan da nauran aktualidade teman eztabaidak eta debate programie, oso puntero izan zanan epokan, tema potentiek landu ziren, audientzi politxeok itxe zauen, eta nik itzen hauen azan, datuek eta eskaini, HT-aren inguruan ingo badugu berba, HT-aren inguruko datu batzuk, hau izango da, ez dakizema milioi euroko inbertsinue, ez dakizema dakin hor. Eta gero itzen hauen azan, galdera bat proposatu, era zelan zan, esatezan zuen oneri, señorita datos edo hori figurie, no? Eta gero galdera bat proposatu, zuek zer, HT-aren alde edo kontra, ni 21 urtegaz, alde edo kontra. 21 urtegaz. Bai, eta, badeitza una telefonora edo bota SMS-iek, da notezan nahien gero lankidiekaz, jondinokor daitzen nahi, kontrolien itxaroten deizek hartzien, bai, zerbizatezu, bai, eta gero, pentsa, zema, sortzi dei, estatistikie, lau, iru, kasero total, itzizan du nolan papa, da, euneko 60 ikuste du, ez dakiz zer badaki, no? Eta horrako casting bet, eroso zer. Hauri izan zen casting, bai, ordu nahi nauen auri, Kalaka, hor castingetik urten hauen. Eta castingegaz akordaten zera? Akordaten nahi egon ginela, gela baten kandidato danak. De hecho, pare bat, orain, gero lankide izan gara. Eta zer proba inzoskuien ba? Enai akordako orain, igual kamarara zozer esati esango zan, gero bai 0 bat ingendun, eta hori bai, dakoten akordun da gero beste kastin batera baizu nintzen la, Kanal Euskadireko, orduen sortu ziren kables bidezko katiek. Hor egin jauen nilan. Hor super kastin horrible. Ondo inzu horra ezutigaz. Egin nauen, kastin bet horrible. Hor itxentzut, zoriondu, ezutigaz horra. Benetan, Beitu, destinok ez dago esan, casting bet, baten batek krabata badakon, desde luego, horrible, erteraz ganera, Bai. Da orduan hori, ez dut erantzun gero gaztean, handik hasi nintzen, telebistan gero gaztean. Bai. Eta hori lehenengoko programita zer, flanales, ero... Bai. Zikeratan, nahiko... Zentzurik onenien lotxabako, nahiko zentzurik onenien. Bai. Nahi izan inoiz lotxabako, zentzurik onenien, oso konstiente izan barik zer zauzen eitzen, edo esan gure dut, aran etorrezatzu, aparaten zara telebizioen aurren kamaran, da venga, aurrera. Eta etxera llegazaren ingero, zer esan zuie? Bai, oso matxakon izan nahi ni beti neure buruegaz, oso kritikue eta beti txarto, gaur bestakiz zer, gaur da. Bai, Bai, gaur bestakiz zer, azikeratako are gauzeke, inseguridadiek, askanien, inseguridadiek. Da gazti be, bai. Claro, bai, orduen horre neure ama izan da, neure psikologue. Bai, da zesatezan zuen. Nire amak beti izatezan zara, bai izan egize, elegante, alabi. Elegante. Guitziko kinja bortik, zozer, erdi preparata ez da ibadako zune prest, ikuskuia ero entzungu, irratitzik entzun. Handatora, mai hartetxe. Gabona, maia. Guaita zerri ben. Ondo? Debo zaik, Miguela. Xavier. Ondo altzarete? Oso ondo. Erki. Posik, hemen egotiegaz. Amaia. Astaliko. Bizi galgara. Bai, bizi gara. 8 bat urte izango dira zuen Beharrezko Kastinura pasa zenuen. Benetan, bai. Konturatu nahaz egiz eztan nahiko aldatute da, bestera batera eta jarrita dagoelako platoa, baina bai. Zuzeu ere, bai. Neue bai, aportzu, Zu ez. Zu ez. Xavier, zure jefe Itxaron, zeldora bat dukaten abel, Xavier. Bai, segidu ingu. Eta, hori telebizinioko hausek, eta gero irratiko lelengoko programa horrek, irrati formula zer, zeu mandukaz da dana? Bai, autokontrol. Autokontrolien. Autokontrolien. Radio formula, ez da? Bai, hori da. Horbe,
Lehenengotan, bueno, hartun artean, ibiltzen ginen, zema bidar bloki, ez dakiz zer, badakin hor, edo, bai, guai, hori lan politxe esatezan dan azteko eta holan, bai. Eta ganera zelan ez, osea, irrati formula ondino behitzen da, klaro, pentsa. Bai, gaur egunien zelan dakuzen reproduktore digital guztizek eta, emoten da, ostras, irrati formula non geratu ete da, bai, eta zelan otezan dan hori kontrola irratikue horretan momentutan gudozan teknikamentien? Guk okitze zan duen GDS izeneko sistema bat, hor itzen gendu zen, bueno, mai soinue, faderrakaz, sobre mikrofono txue, sobre ordenadora pantailien, eta lanzadore automatiko bat bai, holan botoi batzukaz, holan aparte itzeko, eta orduan itzen genduna zan, eskuz kargatezan duzen gure orduek. Zuk irrati formula 3 orduin bihar bazu zen, eitzen genduna zan, bueno, eskiegire da bai ni Bilbotik intzotela bihar beti, eta gazteak beran kontrol zentrala Miramonen okin izan dau. Orduen Bilbon itzen gendun, orduka kantak karga, ordu bat, ordu bit, eta orduen bazu eskanta batetik bestera, zupadakizu ordu baten zein kantak sartuko zatzuzen, zea besti, eta, bueno, banan, eta gero kitzen gendu zen, edo jingelak, edo base batzu berbaitzeko, kantatik kantara, kanta bat bota, eta amaitzukeran tipikoa badakone amaiera musikal bat, haren ganien esan, hau izan da, Lady Gagaren azkena, eta holan, publizidadire sartun, orduen, eta hori sistemi. Eta ez da, ustot, asko, esango likido, igual hemen ja, hobeto izilik zestaitz, esango likido asko, ez tala aldatu sistemi. Gero traktorrak eta imin zaubien, hori atxine, ustot, talan zala. Osa, holan zan, eta gaur egunin ez da itxe gizezen. Eta medizo bizetan segiten zu orain? Irratizena eta telebistan? Ez, orain telebistan bakarrik. Telebistan bakarrik. Vale. Eta, bueno, esan du kamara aurrien paradazaran lehenengoko hori. Eta zure lehenengoko reportaizegaz akordaten zara? Holan kalera urteti eta soseritzen. Bueno, behitu, akordundakot, karo, hemen programan kalakan hasi baino lehelau, claro, bekadun egon nintzen albiste gizetan. Claro, zehozen lan, orain, zirkulu esarratu da, hasta porbet. Osea, telebistan hasi nintzen, albiste gizetan, hau ez dut konta, beki eitzen, bekadun egon nintzen, ETB-ko albiste gizetan, ontzek nauen lekuen. Da, han egon nintzen lehelau, lau hilabete, Olaia Zabalondo gazganera, eta gero udien bebai. Eta hortartien hasi nintzen kalakan biharrian, osea, holako, bueno, paralelun izan ziren. Da, akordaten nahi, horri nauen reportaje bat, fíjate, orduen, reportaje bat sobre jateko exotikuek, osea, kubano baten ongari zen, asiatiko baten, orduen Bilbon restaurantiek exotikuek. Beste urte pasadiz, pasadiz, 20 urte. Ordu kubano bat erazut edo mexikano batera gitzien eta dikuk esatezien. Tengen duen hori reportajie. Akorraten nahi, kubano baten ongari zenela, berane areke juka eta zelan preparaten dauen, beste txinuk ez dakizer, da ingen duen horregat reportaje bat. Eta direktu bebai akorraten nahi baten, gero bebai, hau politxe da, guzteitzen da kontati bebai, bai. Ze ein hauen udien esan zan. Da, uzungo zara, Miramonera, zen jurretan itzen hauen, karo, jurretako azkenengoko generazio zen daini. Jurretan EITB, jurretan egoten zaniko, gero ja Bilbora pasa zan. Orduan jurretan, da, uzungo zara orain, Donostire, da gaurrengo zu reportaje bat, Obanosko misterioa, el misterio de Obanos, ikuskizun bet, Nafarroa, Obanos herrizen eitzen zana. Dantzarek etorten ziren, hau da, erdiaroko historia bat, hau lan epiku eta itxezamen konta, teatralizeta Obanosen, bertako herriko histori beda. Eta horregunien etorzien, antza etorritzen ziren, promoziona den hori Donostire. Orduan, prentsari intxoien deialdize, da, bueno, tal, da, akorraten nahi, han Donostin, buen pastor bueltan edo kalietatik, tamborrakaz, pam, el misterio de Obanos, tal. Eta, bueno, korte bat zupidota zantolatzaile egaz, da egon zan neska bat, itxe zauena, narratzaile modure.
Da, hau, Leire tal, Leire, bai, Leire Martínez, elkarrizketin gotxut, eta konta, zer da Misterio de Obanos tal, hauen, esteiman eta guzti, gaur egunin bideo ikusten dut, eta etxuri, hauri, haulako, aro, mando batzukaz, orduko 21 urteko neska gaztie. Eta bueno, bideo kontaten el Misterio de Obanos, ha venido hoy a Donosti, erderaz da gordeta ganera artxibuen, da no sé qué, eta Leire Martínez, pues sí, es total, no sé qué, total. Leire Martínez hori, da Leire Martínez. Leire Martínez. Osa, la oreja de bongo kinego baino lela. Bai. Zegero hendik be gazteara ekarri gendun osalakon faktorrek izen. Eta okin gendun geugaz estudizuen. Eta gero ja bihurtu zen la oreja de bongo Leire Martínez. Osa, en plan cazatalentos. Bai. Eta lehenengoko elkarrizketie, hortik aparte? Ez da esaten, lehenengoko elkarrizketie holan nahi korraten. Eta holan elkarrizketak aipatzekuek, Benito Lertxunditik aparte? Bai, bueno, sortzaile pilo bat ekarri dugu estudizutara eta protagoniste pilo bat, ez dakit, Kirmen Uribe adibidez askotan, okintzote entrevistada do modure, abeslarizek, ez dakitze esaten orain, holan, aiora renteria bat, edo jente gazti haue, bueno, esan duten Guitxi gato honbe bai, etorri zan estudizora, isa sakara egon zan be bai, guguaz irrati zen, orain dakon zona guztize hartu nahorretik etorri zan, bai. Bai, okintxuz, orain alan pentsain biko likidot, bai, bueno, jente asko pasada, bai. Eta okin esketero, noreri ingolik izazu elkarrizketa bat? Haulan guzangolik izazu egin. Ontxe momentuen... orain momentuen adibidez, orain Oskarretara begire egon garala eta holan, Jesse Beckleyri ingolik itzat elkarrizketa bat, Hamet pelikulako aktore honen agaitziko Oskarra irabazi dauelakon. Bai, pelikula nintzen dauen papela gaitzik eta, bueno, representaten dauen guztize gaitzik. Bai, ingolik itzate gustura elkarrizketa bat. Eta, bueno, komunikazioen eta albistik emoten eta batzutan gauze politzek kontaten diez, politzena, gehien guztadatzune, eskintxie, emotie. Besta hitz. Holan, apurbet normaltasuneko gure albistien ganien, ez dakit, asko gustatzen da, euskarazko pelikule bat, estrenaten daniko jorrepioa postuten hau, euskarazko proiektu importante bat, horrek pilo bat motibeten doztie, izestan, ikustie, bueno, ez dakit, edo, irati batetik hasitze, edo ikusi zelako ibilbidin jauen, edo Karmele moduko pelikula bat, ikustie sail ofizialien egondala zinemaldizen, edo Maspalomasen triunfuejo, soroizen arrakasta hori guztize, pasada bat esan da. Los domingos egaitzi asko postu nahi, orduen, holako barrizek ikustezuniko, pilo bat jentekin jauela bihar, sortzaile etizela, azkenien sortzaileri, nik uste sortzaile errespeto berezi bete sortza guiela, azkenien eurek espadauin sortuten inok ez dauelakon sortuko, da sortutik dedikazio handize eskatuten dau. Eta ikustie, ganera sortu eta arrakasta bat okinzula, horrek nire aldetik, neure alorretik esangot, hori tokaten daztelako norain landutie, asko postu. Eta holan sozer garratxa, etxatzune guzta? Jope hauten ez mobidetxuek, gauzetin osuna, portzuete azkanengo kurtitan, behitute, ez dakitz, igual tirabiraren bat sortuten daniko, edo polemikaren bat, ez dakitze musikariren batek izan dauelako. Normalin ez diez gai kulturalak, ebadiez, igual kulturako jentiek izan dauela ez dakiz zer, da hor zarata bat sortu de, edo terreno labainkor baten sartun dela baten bat, edo da diozu jope, holako gairen bat sortuten daniko, ez da esaten bape komodue. Zeuri gustatzen datxunegaz, zeuri gustatzen datxune itxigaz, benetan suertan dizedako zu esango lekidu, ez da? Bai,
bai, sorte dune nahi, bai, horrenbesteko ibilbide egin alizati azkenien hemen ofizizuen, bueno, bai, bada sortezko gauze bat. Eta emoten batzuien aukerie zeukuzune aldozu egin, haulan, zeukuzun formatue, pentsa programa baten, edo lan mota bat, EITB-en barruen, edo komunikabide baten barruen, programa bat, edo zer formato, zer aukeratuko lekizu? Jo, ez da hitz. Ez da hitz. Oso gustorengo likido oso zer sinigaz lotute. Bai, eta bebai oso gustorengo likido oso zer, haulako espazizo bat, konbertsazioarako, bai, nik gustotelako, kulturak sorkuntzak emoten dauela, ez? Pelikule bat aztertu, disko bat aztertu, zuzeneko emanaldi bategaz ganera, bueno, apur bat kultura bizize, ez? Hori jasoteko aukeri emongo likidozten espazizo bat gustorengo likidot. Eta igual bebai zo zer umiekaz. Umiekaz bebai? Bai. Bai. Zer ba? Bai, ez, pentsatzen dutelako potenzialidade handizedako hiela umiek eta merezi da hiela, bai, bueno, ez da hitz, alda hiela emon, interesantitizela. Bai, proiekte kultur transmisiunugaz, lotute eta, bai, pentsaten duen baino... Ez dakot garbi, bai... Pentsaten duen baino gehiago aldau imon, ez da? Bai, eta euretiz gure torkizune be, osea, ondo zabon biduz. Erreferenterik komunikazio mailan? Hola, nono... Neure ingurun dauzenak, neure ingurun dauzen pertsona profesionalak batez begertuen dakotazenak. Neure eguneroko lankidino, baino urte gehiago daruienak, nogaz dauzenak maizen niretzako referentzizek diez. Asko, diez referentzizek. Gero eurekaz lan intzotena, irratitik azitze, nik manu etxe sortu gaz biharrasko intzot, makine bat irratizen, bebai, ez dakiz, Joseba Martin esan duna, egunerokotasunin dauzenak, ez dakotasunan izen handizek edo asko fijaten nahi, danok fijaten garan moduen, ez da, ez dakotolan referente garbirik. Nogaz dauzenak eta veteranuk dizenak. Ondo intzauinak bihar, arek diez nire referentiek. Ez dako, lehen aldien ja igual, lehen igual gehiago konparatezan duen estatu maieko medizukaz, ez da? Bai. Gaur egunien igual parien erogora, ez da? Bai, hori da, oso profesional onak dauz. Gaur ikusten diz asko, Madri erantzerun dauina, bai, emetik. Bai, totalmente. Eta gero ganera gutakuna da, azkenien euskeraz lan egin jauienak asko diez, ez horren beste. Erderaz da bizenan aldien, ja gaur egunien, maili oso ona da. Eta ez dakit, goizetako Iñaki Guridi bat Euskadi Irratian edo horrek diez nintzako eguneroko referentiek. Bai. Momentu polibet, elegidu behar badozun lanien momentu polibet, ero zeure biziko momentu polibet? Nire bizikue badan... Noinu zango da, baialan da, amanai, nore zemien. Claro, bai. Eta lanien? Eta lanien, horren momento politzek itzen duzenak barremazi alako baten, superestresara gauz, edo kokoteraino gauz, ez dakizelako... ez dakize gaitzik eta desahogaten zara lankidiekaz, barre batzuk eitzen zuz, da horrek momentuek politzek diez, behin biharrera zunbizula, pasa digunalik eta hobien, ez da. Barri epengo zui, ez? Eitzen duz. Mundu honetan apurtzu Eitzen duz, ez pentsan, zoro modu nibiltzen gari ez, egunerokotasunien, bako txaberen ara... Bermiotar pilu badauz, ez da? Etxe horretan. Hainbeste, jope, Sabi amitik onda orain dela gitxi, Ilaski, erredakzioen ganera askotan esan doni bituara, itxukirrati egiri baino lela esan duten ganera. Lasterre korresponsaliz egiritzeko modun gauz Bermion, Izaro Bazal, Izuri Bilbao, Gorka Saavedra, Xavier Casado, Asier Sánchez, Ilaski eguner ez dulako ikusten. Hone danok esan dut zen hone danok, gauz, EITB-ko redakzioen, radizuen, kirolatan, eguraldizen, osea que... Pio agente. Corresponsalía, ya. Claro, Bertoni mitzidate gela sose. Zona ordai bai. Urda baien. Hori da.
Hori, aztertu zu hori fenomeno, ez etako esaten da Urdabaien. Ez daitz, Bermion gauze asko esaten du. Urdabai, es que me encanta. Osmendi. Urdabai. Hemen gaur Urdabai. Bai. Eusko Alerrize, Jori pilo gustatzen daz. Bai. Bueno, Txanet, geure gauze Bai, geure gauze polipolitzek, Urdabai. Gero gaur eguneko lehenon gara berbetan, komunikazio erak egin zizela aldatu, eta orain jentipe eskutartin dako labe bai komunikazio kanalak, ez da? Total peligrosue ez ikusten. Bueno, peligrosue batzun eskuetan, Bai, niri hori, ja, seguramente esango da horretara dediketen nahielako, bai, askotan bolo-bolo paraten dizen arek albiztiek eta ni esker negaitzen nahi dino, eta ber, nok pasatzu, non ditator, nire semiri bezen, non nio gaztida, ez da bilmobiek, ez da gauzekaz, bai, bueno, horretan oso pelma paraten nahi, osea, bai, albiste faltzuek di eskazetaritzak dakon erronka nagusizetako bat, gizarte moduen dakon ardura handizletako bat, eta nik uste hau bai dela kasi noperak ja hartu biko likidun bueno, kontzientzi bet, ez da? Mezueko lan alandala eta bagabizen zabalduten jakin barik egize bat izen eta oso ondorizo penazak eta kaskuz gizarte moduen, eta ezer honik ez, orduan ez da zeire bazten duen, are pasadoz bai, zer da, bueno, bardin ze, bota. Gero gauze larriz epe pasadiez, olakuetan ja ez bakarrik albiste faltzuek, sino delituek, bideukaz eta barrez. Eta hor ja hasi gara apurtzuen mugek eta imitzen, bai. Horrek esku eran dauz orain sare sozialak eta bai, edo zeinen eskutan, da... Eta azken indiez, momentuen emoten dozkuela erantzun bepe, bai, da igual hori gudu. Bero hori gudu. Ez hori da, bai. Horri harintasun hori, gupe bai, askotan profesional modure be bai. Bai. Karo, hor pasaten diez, momento batzuk non... Ostras, gauze bat dabil, bai, karo, gure lanbidien gauze basikuetarikue eta printzipala kontrastatie da. Zagu kontraste bat okin arte, ezin zu hori zabaldu da, ikusten zu igual, andabil. Ostras, da gu kondino ez du monezer, bueno, azkartasun horregaz, ez da, gentie ja, fa. Da gero igualako baten egiz esango da, edo ez. Eta orduan zukurten bizu ganera, esaten, hau zabaldu dena, ez da egize. Bai, bueno, hori da gaur eguneko bizidun momentuen agietako bat, ez? Bai, sare sozialak, albiste faltsuek, horre gauze danak. Sabik asadok esan zegoen ametik, ba igual inbiliki dela kontrola, bakotxa, sartuten den momentuen sare sozial batera, kodigo bategaz, edo Amaia Artetxe adibidez. Amaia Artetxe kontu bakarrik aldabokin, ezta? Moduren baten, hori kontrola, ez duteko, junden moduen ja eskuetatik. Bai, eske hori da. Nik orain ikusten dutena da hori, osea, gaztien ganako preokupazio ikusten du. Gaztiek oso gaztiek esan gudote azkenien horre sarietan 13-14 urte gazta entzuten dizen gauzek, emoten dau, zuak horretez zara zenbat urte izango diz horretaz, 10 urte, igual 12, Black Mirror serizie, zer esan emon zauena, gauze totale etorkizun apokaliptiko bat, baina esan, distopia bat, ez da? Distopia bat asko, sare sozialak bitarteko. Ikusten zien egoerak zien zelan pasako da hori, aur gauz. Ailega da, eta, horreka zinbidu borroka eta adiegon, nopera preparabide. Eta ama esatie lanagaz, zelan erun zuzetako askotan ordutegi, ordutegi normalatan, esara egon lanien, adibidez, gaua ezin bizan zuen lan, esate baterako. Bueno, aldan moduen, danak itzen dauen moduen. Batzutan hobeto eta beste batzutan txarrau. Azkanien, eske ez dau besterik. Konsiliazio temie aleginek eta pentsale egin zizela, berbaitzen da, eta bestie, bai esterreza. Esterreza, biharrak diez, orduek diez, umiek beste beharreza matzuie, dakoie, orduan horreztako zu edo murrizketa bat hartun, bai gaur egun diru bebidu aurrera itzeko, da gaztue pagateko, orduen eskerrik asko amun bat atxitxe, zeuen laguntzi gaitzik,
Da langabiz familia danak. Claro. Aldu moduen. Bai, etxeko laguntzigaz, ez Ahí da, estás. azkanien. Bai. Bakizu segaz, akordaten nahien ni askotan zeueneko dendie, tela dendie. Bai, Tela. bai. Neare gaz dendigaz asko akordaten naiz. Akordatezela. Aka geokiz esan dauena entradan. Bai. Aka jasarratue, ordainduteko atxitxe. Esan handik lehiatietik ez da. Bai. Atxitxe feliz. Bai. Zerako rekordutako zu? Bai, txikitzekuek asko guganera han ibiltzen gari zen jolasten beti. Osea, guretzako, karo, azkanien ama biharrien, da umie, atzine abizi modu behokitze izan duen. Bueno, gaur egun inondino batzuk ibilko dizolan ez da, gudot ezan. Bai, beste epoka bazan, kalien gehiago bizitzen esan gari ez, pentsaten dut. Eta, orduena aldatzeta kalie oso kale biziz esatezan, komertziz opilo bat egoten ziren, komertzioetan umiek egoten ziren, gurasuek lanien, batez behamak esaten ziren, ez da? Bai, jugueteize, bazarbilua, zeuek. Orduen gukan bizizik, izan duen, rekuerdu badanak neure txikitzeko bizimodua hankalien esan da. Hankalien, dendin horbiten, eta feliz, super feliz. Dantzan, dendari denda ibiltzen zangari zen, dantzakitzen, koreografizek azute zangari zen atzalditan, orain zapate irizera, orain bazarrera orain juguete izera, daulan ibiltzen zangari zen. Eta zeran aldatu de Bermio, ez da? Bai, batez be hauri, nire sensazioa da azkenengo urtietan, neurie, desde luego, niri eda, inoiz igual holan neure antzera bizi dizenak azeta, karo, biharrik ezuitzen herri zen. Goizeko zazpitzertan urteten zu zazpitan, atzaldeko bostatar arte. Osea, bizize herrikue, karo, ez dut bizi. Da batzutan sensazio gero basa, atzalditan, zuzara, besti etal. Baina, karo, daulan bizi gara asko, orduen, nik aurri botaten dut apurret faltan, ez? Kaleko bizize, ez da? Bai, karo, nau asko. Karo, zetako ailegaten zara eta batzutan urten bez. Claro, urten bez, edo rekadoren bat eitzen, zen nire bai guztatzen da zerrire bajatie herriko dendatan erosteko, eta baina, adibidez, atzo, enaizun biharrera, da goizeko 11etan ibil nahi Bermiotik paseo bat emoten, eta ez da lengue, bai ondino badau, agauzi, ez da? Orduan gaur eguneko erritmugaz, eta da erritzi kanpo biarritzen dulez, da azkanien jornada luziek eta bestie, herriko ambientiek galdu du, gero asteburutako dago. Asteburutan bizi du gehiago berrize. Bai, orain gutan konbidatu guztizeri itzentzatien haulan hiru lau galdera, bakotxan ibilbidie, ero bizitzeri buruz. Vale. Zeuke aukeratu, nondik zuen, bale? Arroz hausen sosegaz. Neure familizetaz. Zure familizegaz. Amaitzu bako soser, ero tuaie bota dozu inoiz? Ez dako sensaziorik. Ez. Bueno, bai, ingleseko titulorik ez dutela etara neuguzan dutena. Eta sosegaz da mutu? Ez. Enai da mutu lagune. Eta holan soser dakozune burotik kendu zinik? Buroko mine emotentzune? Emotentzunik? Gauza asko. Bai. Eta gehizen sufridu dozunagaz, edo holan? Edo gogorrena? Gauze personalen bat, seguramente. Bai. Zeran ikusten zu geure herriz Bermio? Gaur egunien? Bakizu askotan itzen doztiela hori pregunti, zeran Bermio, eta zeran ikusten zu, eta... nik ondo ikusten dut. Ikusten dut ekanera badauela... urte batzuk okintzauz askoz... apal autopadotena, apurtzuek gris autopadotena errizde, eta... nabil maila sozialien eta bermiotarren mailen, ikusten dut... jentie... bada bilela gauzetxuk eitzen. Batez be jente gaztie ikusten dut motibeta, gauzetxu batzuk eitzen, jente ikusten dut kalien, ez da hitz, sensazio hona dakot. Movimientu ez da? Bai, movimientu topaten dut. Bai. Eta gure herriko ohitzuretatik, tradizioetatik, zein zeuri gusten datzune? Ero ze tradizio gusten datzu?
bajadi asko urtitan nore favoritu izan da oino aportzu bete badabilela atzera alegin duten nahi zuten unmigaz. Bajadie, Andramaizetako bajadie, Madalenak, asko gustatzen daztez, da gero talakuek. Talie, Bermioko lekori bolitzen da nietzako. Nero favoritu orduen edozein zuka, alki eta horrek ilusinu itzen dozt. Bai. Geuretali. Bai, geuretali. Pertsona erreferente bat? Bermion? Zeuretzako. Neuretzat. Bai, Neurama. Amets bat? Amets bat, zoriontsu biziti. Eta denpora libreen zer gustatzen da itxie? Divertidu. Bai. Toki bet, Bermioko toki bet, Talie. zeure tokize? Talie. Berba bat, bermiotarrez. Karkabie. Poletxe, bai. Eta esakera bat? Emoiztek amore. Liburuek irakurtzi gustatzen datzu. Bai. Ze liburu haulan gomendatzen dozu, edo zauze irakurtzen orain, zekuzune. Bale, gomendatuko, ez que orain nabilena irakurten nabil ganera, handakot, astiro nabil irakurten, nabil engantzeta berton irakurten bai da, aspaldiko partez gure izan dut gauza bat ez dana aktuala, eta Andaraskoren batek idatziku, eta referentziasko Andarasko bat, feminismotik, eta bar. Bueno, Gioconda Belliren histori ben hau irakurten, El país bajo mi cuerpo, ustotolako gauza bat da, bueno, baina biografikue da. Orduan apurtzu bet nabil hor atazkata. Hori, orain nabilena holan irakurten. Eta gomendatu, azken holan asko gustadaztena, Eider Rodriguezen Dena zulo bera zen. Eta hau espasun gure ez erantzun, denpori atzen azbotateko aukeri aukinezketero, zoz eraldatuko lekizu? Ez. Aran esan badan zoze gaitzik esan da. Eta Bermio berbie esakeran, zer datortzu burure? Neure erreze, neure familizen erreze, neure atxitxamuman erreze, neure txikitzeko erreze, arrotasune. Eta Bermiora zatozenien, lanetik, ero opor batzutatik, edo ez da inondik, ikusten zu errize, zer datortzu burure. Bakizu zer datozten burura. Esan? Neure lagune loreak kasado, sabi kasado, narrebile, neure txikitzeko lagune da orain donostin bizide, zango dau, zezabiz neuri buruz berbetan. Eta are beti izaten dau. Ai, hauri momentue, sartzin nahiela kanonetik, da ikusten dotan geure izaro, esaten dut, ai, amen geure Bermio. Da nik ez dut hori pentsaten bai, apurbet bai, batez ben eure lagunen bosa gazitzen dute. Entzun, lorea esaten, ai, amen geure Bermio. Eta non diguzaren atzu Bermiora sartuti, arenetik, kanonetik, soiubetik, edo lamera puntetik? Ez, kanon. Kanonetik. Bai. Ai, gure Bermio hori goiko bajadie, da izenkeri be bai, Bai. Noretzako. Hori ederra da. Bai. Hori ederra da. Danok etiño zuie antzien, bai, irebazten due. Eta zein ze, zuretzako Bermioko bizterik politzena? Claro, ez que da, talie, orduan talati behituten duten niko, hori da, panoramikie... Nora behituten dozu talatik? Karo, bi foko, ez da? Claro, matxitxakoran txaldo zuitu edo... Panoramiken, alba duten hola neokin, ikusten dut goño, hemen, eta hemen matxitxako. Hori guztize. Dana. Hori asko gustatzen dazt. Eta ostantzien, destote zan lehen, bai, ebada neureleko favorituetako bat bebai da matxitxako, faru. Hori, okintzotenik hau lan deskonexio biharra, edo momento gatz bat, edo han refugizuto badot. Eta handi dauen begiradie gaztelu gatzera, akatz, eta hori guztize, ederra da bebai. Zori ondino Bermio da, ez da? Bai, claro, dana. Eta bitu lehengunien, ez da inongo irrati zen, urten zauen, bertatik, zelan da.
Gaztelu batxetik, onzien, elkarrezketa bat itzen, diputazioko non hori, da berak haulan, desde bakio, ez da izer da bada izer. Claro. WhatsAppa botan hau, segiduen, da ez da hui zelan da erretifike. Ez da birrektifike? Ez. Karo, ez que... Ez dut esango ze pribau baten esan da, ez da esan publikoen. Karo, hor... Dakigunak badakigu. Bai, da txokain jazten esan dut, gauze Bai, beralekuen. ganeak azetarizek esan zauen? Bai. Da geni pentsaten, da zuk ez dakizu bakizo portorarte esan dela, ero bermio, atxinen. Claro, Hasta pentsa. 1900 y pico, ez da izan neure buruen horra danak esaten. Errepasaten, Bai. argumentazio preparat. Badako zu proiektu barriren bat, saltza barriren bat? Ez, momentuz ez. Momentuz ez. Bueno, zeuri gustatzen datxun kanta bategaz amaitzuko, zer aukera atzen dozu? Aukeratu dut, Olaia Inziarteren eman abisua. Txitxik. Niretzako Olaia Inziarte izan dalako azken urtiotan Euskal Estenan agertu den ahots, mezu, musikalidade, berezi zenetarikue, niretzako revelazio bat esan da. Horrek gaitzik, marrazoi guztiz dekaitzik, beran kantak asko entzun dotaz, zuzenien pasada bat dala pentsaten dut, musik interesanti egiten da, dako bandaza bat, zuzenien musikari oso onak daruez, eta gero, bebai, gustaten daztazko, eta asko gustadaz eta konekta dut beragaz, tematika aldetik asko landu izan dauelako osasun mentalaren temie. Eta nire ustez, gaur eguneko gizarte modernuek bizi dauen gaitz handizetako bat hori da. Osasun mentala. Bai. Ansiedadiek eta horrek guztizek dakarzenak. Orduan, pentsaten dut bai musika aldetik bai importanti dela gai hori buruz berbaitzie, jende gaztiri naturaltasunez berbaitzi debersino baten ganien, edo, zure barne munduk ekarri aldauzen gora bera latzak, eta laguntza eskatutie, bihardaniko oso importanti dela. Eta hau kantie horretaz da. Menon gara, ederto batien, Amaia. Amaia, artetxe, atelagaz, eskerrik asko tigaitzi, guztora onai zeugaz beretan, hemen ongoleki gara orduek eta orduek, hau bukatu da, kabo esaten dagoen eskantiek, ez da? Eskerrik asko barriro zeuri ginaki, gonbidapena gaitzi, noretzako plazer handi bet esan da oso gustora egon nahi, eta eskerrik asko itzuki irratiari. Eskerrik asko Amaia, eta zueri, urrun arte, etorko gara beste bermiotar bategaz, eta orain Amaiak aurkeztuko zku, kantienik badoin utzutie, agur, eta urrun arte, onak esan. Zuekin guztiokin, Olaia Intziarteren eman abisua. Bat biru erori gara, edo bulkatu nauzun ez dakit oraindik. Bizirauteko almenak errandit belarrira, kantatu idazu berriz. Laubusei ez dut nahi baina, beti edukiko dut bihotzean min zuregatik, baino ez zure kulpa.